behin lazkao txikirik alde omentzi joen, hijo Xemiel, ni duaz daukat iri komentatzeko eta, bota bata. Zein berdia guk euskerien aldeta? Guk zein berdiagoa, hitzein, eta guk azpeitiko natul euskera taldiek erantzinaiko genioke horri, hitzeiten uste ez digu nahi kontra itie. Askotan esatea, estatueko administrazioek trabak hartze eskigula, baina gero eguneroko bizien askotan ez dugu antzematen hori ez, eta guk adibide batekin azalduko genuke hori. Adibidez, urkigon intentzio izango litzeke, udaletxeko langileek hartzeako garaien euskerie kontunez hartzia. Eta horrek guri suposauko liguke, udaletxien menpe dauden zerbitzutan ez genukela bermauta eukiko bertako langileek euskeraz jakitie eta guk zerbitzu hori erderaz jaso berko genukela. Uemak udalerrexek oso udalerri euskalduna dira. Eta horregatik, udalak hizkuntza politika aurrerako egiten nahi dira. Hori dela eta, azkenengo 3 urtetano, gobernu ordezkarixe dana, Carlos Urquijo, udalosen gainien dago denbora guztixa, eta hasiera baten errekerimendukin hasi zana, gauz diferentin inguruko errekerimenduk, erabilera planak ziela eta bialtzitun errekerimenduk, diru laguntzatan hizkuntza irizpidik sartzie zala eta bialtzitun errekerimenduk, azkenengo 3 hilebetetan hola, ja pixket uste dugu limitik pasen ditula. Eta ja hasi da errekerimenduk bialtzen, udaletatik bialtzeien plenotako aktak euskeraz bialtzeatik. Hau da, behak esateuna da, euskeraz bialdute ez bialdute bezala dela behantzat, eta elebiz bialdu berdila akta hoxedanak. Orduan, horrek uste dugu ja hizkuntzi beharen ofizialtasunez zalantzan jartzeula, izene udaldanetan akta hoxek euskeraz ekeia, eta behari bialtzeko hori itzultzen ibili berrak, esan nahi du, hau da, euskeri beha ez dela ofiziala, baldin da erderi aldemenin ez baldin masio jartzen. Manifau nolabait antolau da, horredan aurreteko eta behin goz ezateko, euskerin alde urratzak iten aigean noi, hau da, usteko, hau da, gure bidie iten, hau da, eta horretik nolabait, zango nixoeke herritarrai, hau da, emateun arren gai hau eta bereziki azken aldixen inderra hartu duen aktan kontu hau, ez dala behasen kontu bat, baizik udalana dala, ezetz. Azken finen udalai horrek eragite eson einien, herritarra ere eragite esola, eta zehazki euskerien ofizialtasunez zalantzan jartzen nahi dienin, hau da gure hizkuntzien ofizialtasunea nahi diela jartzen zalantzan, eta hori gurire badagokigula, ardura hori badagokigula. Orduan, holako momentu zaiek pasatzen nahi dien udalak txalotzi ez gain, nolabait gure aldarrikapenare izen berdula, gure hizkuntzi ofiziala dela, eta gure hizkuntzik normalizazio osue berdula. Eta horregatik, nik gonbidako nituzke danak, zapatuen, Donostira juten, manifestazioa. Akigu ez da hola ohitura hondik euskalgintzako manifestazioetara juteko, baina oingontan benetan beharrezkue ikuste dugu, erakustie benetan bada hola herri bat euskeraz bizi nahi duna, eta guk deialdi horrekin bat eite dugu. Orduan, goazen danok otzailen 28 Donostira.